Pertsonak bezala, robotak ere mota askotakoak daude. Kirolariak, traketxak, lotiak, lotxagabeak, baita bertsolariak ere. Altxagorri? Nire lagunak, galtxagorrintzako. Bertsolari, kantari, ugari eta adi. Sumatu genezake hainbat bertsolari, esperantzaz gabiltza gaurkoan kantari, horiek ere ez ditut izango ugari, euroa hemen da eta egon zaitez adi. Hau zer da? Kaixo, ongi etorri informatika fakultatera. Erresait taldeko nao robota naiz. Dizaki robot elkarrekintzarako bereziki prestatua. Zertan laguntza itzaket? Ara, ni Xavier Arregiren bila nator, isa taldekoa. Badakizu non dagoen? Xavierren bila zabiltza. Bai. Hemen txedago, laborategian. Etorri nirekin mesedez. Bale, bale. Ara, hau izango da. Beno, gero arte nao. Oso eskertuta nao.